Hurrengo ariketa, trizepsa lantzeko izanen da. Hemen dago. Eta besoa luzatzea arduratzen da. Mugimendu hau egiten duena da. Horretarako, gravitatearen kontra jarriko gara. Besoa luzatu ahal izateko eta lan gehiago egin ahal izateko. Hankak aldaken zabaleran, eta eraman besoaren kontrako hanka atzera. Hemendik, bizkarra ahalik eta zuzenen lurrerantz eraman, goma pisatu, eta ukondoa atera enborraren gainetik. Jarrera honetatik hartu goma eta luzatu gorantz eta itzuli. Azkar atzera eta aurrerantz mugimendua kontrolatu. Azkar atzera eta aurrerantz mugimendua kontrolatu. Garrantzitsua da ukondoa luzatzea. Eta berriz, zonalde abdominopelbiko aktibatuko dugu. Azkar atzera eta poliki aurrera. Azkar egiten dutenean, eta itzuli. Hartu arnasa, eta itzuli. Eta itzuli. Eta itzuli. Bi besoekin egin dezakegu ere. Pisatu goma, hankak aldaken zabaleran, bizkarra zuzen, sorbaldazurrak bere tokian, eta jaitsi enborra lurrarekiko paralelo. Eta atera bi ukondoak. Hemendik eraman eskuak gorantz eta itzuli. Luzatu eta itzuli. Azkar, poliki.